Loaren trastornoak, loa askotan aldatzen zaigu, hor nahazten zaigu, hori zergatik da Nerea? Bai, bueno, nik bizkat berbangot geu trataten duen arazu katxik. Zeraz, trastorno batzuk dakarrenak oinarri organiko bat, da horrek tratabir dau mediko batek, neurologo batek. Eta guk trataten duenak diz, hori oinarri organikooi ez da nin, dizenin arazo batzuk, bai umiai berai kaltetxetzelako, ero inguruai kaltetxetzelako, ero molestisa batzu sortzen da bezalako. Eta zein izango lirateko adibide batzuk aipatzekotan edo ze trastorno mota? Bueno, normalin gertatzen dana, da umik lota juteko sasoin dakarren, hori ez da bela nahi lota jun, ez duela gogorik eta... Ez da unai, azten da hor, nahi dau atzeatu momentu hori, ez? Ero nahi da gurasun oian lotan gelditzu, ero sofan, ero gauzide beran oire ez juti. Ero sartzen da lotan, sartzen da oire, baina azten da bueltaka eta txekixakin komunera, ureratea, bueltaka eta azken batin ez da bela nahi hor gelditzu. Horreik izaten di, gexen bat, hori ingurun, gurasoa izortetzen, hori ez azken batin, gurasuk ez da belorik etxen, inok ez da ulorik etxen, eta arazu hori izaten da. Hori da, eta gero hurrengo goizean ezin aurra esnatu, noski, eskolara eraman alizateko, zuke alako kontsultan, alako arazoak dituen jendea hartzen duzu, eta alako gauzak tratatzen dituzu, hori da ipatu duzuna, ez da ama etor zaitez, argia piztuta lo egin nahi, edo eta gurasoekin lo egin nahi, alako kasuan petxatzen dut ikusentzulen artean ere ama eta aita asko egongo dela, begira eta izango dituzte buruan alako kezkak, ez da? Ze egin alako kasuen aurrean? Bai, daz igual gauza batzu jakin bierdizenak eta pentsa bierde dazela umik eukitzen da bela bilur batzuk evolutibuk dizenak. Hau da, badiz normalak, euran garapenin, euran edadin dazen beldur batzuk. Eta honei bilurrok izaten di, urte biaz adibidez, iluntasunai bilurre agertzen da. Gurasoen gandik bere separatea bebai, bakarrik egotea. Gero, 3 urteaz eoten di bilurrak, olako fantasmak, ero sorginak, ero olakutan, ez? Orduan, bilur honeik agertzen dizenin, normalara, umik eukitzen da ben lehengoko erreazioa izaten da, ez da bela nahi bakarrik gelditzu. Beti, alguan nahi dute amatxo edo aitatxo edo norbait amaren presentzia hori, gurasoen presentzia hori beti hortxe, ez? Nahi izaten dute. Bai, eta gero arazu benetaku sortzen da hortik aurrea, segun zelanik gurasuk jokatu, ez? Ze, esan dugu, lehenengo reazioa izaten da gurasukin nahi da bela loen umik, ez? Eta horrei, amore ematen bagako, ero hori etzen bara, gero arazu izaten da horrek sortzen da ben oitxuri. Eta aiaten da momento bat, ja umik ez da bena nahi sekule beran tokire jun, beran gelan gelditzu, gurasuk ezin jade euran ritmo normala lotako erun, eta azkanin ez dakixe hori zelan konpondu. Beraz, hori izango liateko oitxura txarrak hartzea, ez da pixka bat hori prebenitu edo zaindu beharko litzateke. Bai, ioten da lehenengo bilur bat, baina gero hortik aurrea otxura txar batzuk finkatzen di. Hori da. Orduan, jakin birdana da, bilur baten aurrin, guraso batek etxen da bena, izaten bara beran oide erun umi, hori otxuralez finkatuko erala. Eta gaina oso importantire jakitzi, askotan gurasuk izaten dabe, baina nik hori oso lantzin behin itzen dut, eta, ezke egunero etxi baino, lantzin behin etxik dauke eragin gogorraua. Osea, portaera bat lantzin behin reforzaten bara, ordun eta gexa finkatzen da. Ordun horrezet nahi dago, ordun eta gatxaua, zailaua arala hori desagertera eraztea. Nerea, elako ati sekulestiz itxi. Ordun, hori beda bakotxan arabera, ez? Da lehen ezazune, nahi daban bizka komenta, telebistan da gertzen dizen, pelikulak, eta... Bai, eta gero, hemenak aipatzen ditu baita ipun tradizional horiek, ez txana gorretxunera, otsoa, eta... Bai, hori lehen esan dut, 3 urtea zazten dizela, bauran fantasizan da zen pertsona jikin, sustaten eta... Hori da. Orduan, ikusi birde, klaro, aurbakotxak, zerrein bilurrerak arren, eta gero, berai lagundu, pertsonai bat konkreturanin, pertsonai hori ikusten beste ikuspunto batetik. Ez, igual marrastu ase pertsonaji, eta bizkat, barregarri bihurtu, ez? Ipini berantzako dakarren itxura beldurgarrixak, aldatu, dibujoaren bidez, bizkat barregarri, ero olako, ez, desdramatizateko pertsonaji bihurtu. Eta gero, pelikulak eta ikusten da benin eta hori, erakutsi pentsaten,
pelikula batala. Gero hori ez dela realidadine gertatzen. Dena den komenigarria.